Aurtengoaren niretzat behintzat oso interesgarria izan da. Nik aurten 3. ebaluaketa egin dut, eta esan behar dut, urtero esperientzia berri bat dela. Asko ikasten dugu geuk horregoterakoan, beste erakunde batzuk ikasterakoan, da eraberien geupe erakunde justot aportatzen dut zegula zeuzertxu behintzen. Gure kasuen hasteko egin duen Euskararen erabileraren inguruko azterketa txiki bat, eta batez ere pozik gaude hor markatu genituelako zeintu alorretan hobetu behar genuen. Baina niretzat oso interesgarria bihurtu da, azken baten urtero erakunde desberdin bata eta bakoitza berezia eta bitxia gertatzen da. Gainera, urtero egiten den formazio saio horrekin, horrek ere jantzi egiten gaitu, ez? Baina formazio saio hori ez da, bare guretzat, zuentzateren, presentzatere bada. Gero gainera hori, formazio saio horiek inostean, zain egoten gara, Euskalitetik eta Jaurlaritzatik eta noiz esan, hain behar dugula nor ebaluatu, eta kuriosidade hori beti ukiten dugu. Gu irrikaz egoten gara, eta arduratu itzen gara, ebaluatzera nore etorriko da. Tranquilo egon zeinki, zedan sinatzen dugu hor konfidentzialtasun paper bat, FQM eta olakoetan moduen, bardin. Erakundearen txostena ematen digutenean, lehenengo irakurketat egiten dugu, eta erakundera joaten gara, han lan agendaia prestatzeko. Guri berehala esan ziguten, noiz etorriko ziren, nor izango zen ebaluatzailea, zer eta nola erakutsi behar genien, erakutsi beharrekoa. Izaten da oso intensoa izaten da, egun oso ematen duzu enpresan, jende pilo bat elkarrizketatzen, oso modu azkarrean, eta pin-pam. Da, ganera, informazioa egun horretakoa oso importantea da, gero, handik aste betera edo ez dakizen bat egunetara, informazio hori ondo hartu behar dozu, ebaluatu alizateko, eta orduan hor fin ibiltie oso importantea da, oso. Enpresan jasotako informazio horrekin, ebaluatzaile taldea elkartzen da, eta redaktatu behar dugu txostena. Eta denengo egiten dugu ebaluatzaile bakotxak egiten dugu banaka, aplikazio informatiko baten egiten dugu dana, eta gero danon artien adostu junta egiten dugu dana. Azkeneko bilera horretan, txosten bat osatzen dugu, eta txosten horretan erakundearen ikuspegi orokorra, eta ikuspegi xeia, eta gero lau ardatzen garapen maila idazten dugu, eta nahiko zehatz izaten da. Guretzat importantea izaten da, eta ebaluatzaileentzat lan izaten da, zer hobetuak proposatzea. Hori gaina, zer hobetuak nola hobetu, eta gaina hori izan behar dute lorgarriak enpresa horrentzat, erakundearentzat, lor ditzakeen gauzak. Hori importantea da. Itzarrin pozik geratu ginen emaitzarekin, zilarrezkoa jaso genuen, eta urrezkotik nahiko geratu ginen, eta ondorioz badakigu zerbaitetan ondo gabiltzala, eta batez ere zertan hobetu behar dugun beste urratxo bat emateko. Gainera enpresan baldin badu, badago aurrez aurre bilera bat egiterik, eta bertan azaltzea, zergatik pentsatzen dugun, hobetu ditzaketela puntu horiek. Prozesuaren amaieran geube bilakatzen gara zuen ebaluatzaile. Zuek bakarrik ez, gure artean ere egiten dugu, elkarren ebaluazioa egiten dugu ebaluatzaile ere bai. Hurrengo baterako zer hobetu jakiteko, eta ondoin jogu zenape, holan segitzeko egiten. Azken finean, lan desente egin dugu, bai guk eta bai zuek, baina merezi duela uste dut.